Deskonektatzeko ona da, ez, lagunekin eta momentu asko egoten ditut, ez, egunen, eta saiatzen naiz hori deskonektatzeko eta momentu hau pasatzen, ez. Ni gainera ez gustatzen, ez, frontoitik kanpo eta pelotaz eta hitz egitea ez zait asko gustatzen, baina beti jendea eta pelotaz eta hitz egiten dizu beti, eta hola, ez. Trebeagoa da kantxan, kaina bere eskutan hartuta baina finalak sortutako burrundatik alde egiteko balio dio Jose Javier Zabaletari. Izan ere, etxarren jaioterrien eta inguruetan handiak dira, ikusmina eta sarrera eskaera. Txarrengo jendeangatik ez dut izango problemik, ez, gero ja kanpoko jendea, ez, familia guztia, gero hilekun berriko jendea, uitziko jendea eta hoi emango dio dizkio sarrera eta saiatuko naiz ongi banatzen. Herria utxik geldituko da igandean. Bilbora agian joango ezten bakarrenetakoa Andres Anaia gaztea, Jose Javierren kritikorik zorrotzena. Daukat lagun bat ibiltzen dela moton nivel altu batean, eta neukan intentzioa ikustera joateko, baina ez dakitzea zer egingo dudan. Azkeneko momentu arte hor egongo naiz erabakitzeko. Esan zuen hori telebistan eta katxako ikusten direla, eta hori geldituko zela hori etxean katxak ongi ikusteko. Bere lehen final handian, ez zaioala ere animorik falta izango. Azken partida galdu izanak kezka puntua sortu dio, baina igandean Bilbon txapela harrapatzea espero du. Saiatuko naiz, ez, nik uste dut pelota eta hobeto ez joaten zaidala, ez, eta 28an txapela hartzen dugun.